di campo la Tatiguruti familia. Arranca la prueba. El momento han comenzado bien los españoles. Pues ayer se advirtió una lección táctica muy notable. Vamos a ver. En el mareo, de momento 114 en el ratio. Ikusi berri dituzuen festa giroko irudiak Zumaiakoak dira. Eguerditik hainbat eta hainbat Zumaiar batu dira herrian elkarrekin jarraitzeko Iñigo Peña piraguistanen jarduna. Peña kalau mailan aritu da 1000 metroko proban eta 6. Uztaia programak bat egin nahi izan du zaleekin. Gaur bukatuko da euskal kirolarien parte hartzea. Carlota Ziganda golf jokalaria eta Ainhoa Murua triatleta izango dira azkenak lehiatzen. Tamalez, Muruak ez du nahi adina disfrutatuko. Azken uneko austura baten eraginez, zaila ikusten baitu proba bukatzea. Halaxe kontatu dio Eneko Iztelleria berri emaileari, gero ikusiko dugun bezala. Bihar gaueko itxiera ekitaldiak agurtuko du Rio 2016. Irailaren 7 baina paralimpiar jokoak hasiko dituzte Rion. Aste terdiko iraupena izango dutenak. Iñaki Lasa Berriako kazetariarekin egin dugu hitzordua. Izan ere, Basque Team eta Gazte Aukerak lehiaketa baten bidez aukeratutako blogarietako bat izango da Lasa. Lehendabizi, egunak utzi dizkigun protagonistak ikusiko ditugu prentsaren errepasoan. Atzo esan bagenuen Usain Boltek abiadurako hiru probetan, hirugarren aldiz jarraian garaipena lortzeko aukerak zituela, gaur esan dezakegu egin duela. Jamaikako laukoak irabazi zuen 100 metroko erreleboetako proba, Japonia eta Kanada atzean utzita. Emakumezkoetan estatubatuarrak izan ziren urrea jantzi zutenak. Bi albiste horiekin egin du titularra The Washington Postek. The Guardianek dio Boltek eraman duela Jamaikako taldea proba irabaztera. Olimpiar jokoen jaun eta jabe da jamaikarra, gararen arabera. Azalera eraman du albistea. Saskibaloian jakinda zen izango diren finala jokatuko duten bi taldeak. Estatuatuak eta Serbia izango dira. Lehenak Espainia hartu zuen mendean, 82 eta 76ko emaitzarekin. Estatuatuetan ez du oihartzun handia izan partidak, eta egunkariek bertako igerilarien inguruan izandako polemikan dutela jarria fokua ikus daiteke. Ryan Lochte igerilariak Rion izandako jarreragatik barkamen askatu duela dio, esaterako Daily News egunkariak. Espainiako prentxan Carolina Marinek badmintonean lortutako urreak bigarren plano batean utzi du saskibaloikoen porrota. La Vanguardiak, El Mundok eta ABCek besteak beste azalera eraman dute albistea, argazki eta guzti. Futbolean emakumezkoen finala jokatu da eta Alemaniak irabazi du. Suediari 2-1 irabazita. Hotelean ja zautzen dugu hotel hau, albiste honak, kaskarsiagoak, baso ditugu hotel honetan. Ez egit Ainhoa Muruaren gandik ze albiste, ze aldarte, Ainhoa konta eguzu pixka da. Bueno, notizio zonak ez. Azkenean bakalkaneoan austura dakar eta bueno, lan apikutara ez. Kolpe gogorra izan da, baina bueno, aurrera jarraitu behar da eta bueno, ikusiko dugu ez hasiera batean lur jota neon da momentu bai, baina bueno, saiatuko naiz alda leginak egiten behintzat irteran egoteko eta bueno, iristen naizen lekuraino, ez? Eta ze bukatzea ia ezinezkoa izango korrika ezin dutelako, eh? Baina bueno, bihar bukatuko dira Rio 2016ko Olimpiar Jokoak, baina irailaren 7an Paralimpiar Jokoak hasiko dira irailaren 18ra bitarte. Iñaki Lasa Berriako kazetaria bertan izango da, Basque Team eta Gazte Aukerak antolatutako lehiaketaren bitartez, blogarietako bat izango da eta bertan egongo da. Arratsaldeon Iñaki. Arratsaldeon. Lehen da bizei, lehenengo galdera, zer egingo duzu, ezin izango da zuen bete beharra,
Ja, bueno, esan dezun bezala, blogariak izango gara, beraz, blog bat edukiko dugu, hor egunero blog, post bat iatzeko dugu, bai euskeraz, bai gazteleraz, eduki berdina, bizkuntzetan, eta gero horrez gain, bi egunetan behin, bideo bat ere grabatu behar dugu, blogean ere sartzeko, eta bueno, sare sozialetan zabaltzeko, eta gero argazkiak ateratzen ibiliko gara han, Instagram kontu batean, eta Flickerren igoko ditugu argazki horiek, eta bueno, apixikatori izango da gure lana. Eta bertan egongo zarete, Rioko Olimpiarririan, bertatik ibiliko zarete, bertatik mugituko zarete? Bueno, gu Rion egongo gara, baina ez gara Olimpiarririan egongo, gu barran egongo gara, barra ditukan, justo Imanol eta Eneko itzauden hiri edo auzo, oso auzo handia da, ez, hiri bat da, hor daude lehiatzeko gune handien hor dago, Olimpiarriria ere hor dago, baina bueno, turista bezala goaz, ezin dugu, ez dugu akreditaziorik, eta orduan ba, bueno, ba, beste brasildar edo beste turista bat ezala ibili beharko gara, sarreran bitarte sartzen, eta ez kazetari lan bat egin arren, ez goaz kazetariko akreditazioarekin. Mm. Hau da, proba batzuk jarraituko dituzu estadioetan bertan. Bai, hori da, guk gutxinez hiru proba ikusiko ditugu, oraindik ez digute zehaztu ze proba ikusiko ditugu. Pentsatzen dugu ba, euskal kirolariekin lotutako probak izango direla, baina bueno, gero saiatuko gara beste sarreran bat lortzen edo, aurretik, gura aurretik egon direna, Olimpiar Jokoetan egon direnak, ba, Maialen Txorrot ikusteko aukera izan zuten adibidez, eta baita ere errugbia eta eskubaloia. Eta ipatu zu hor euskal kirolariak, imaginatzen dut horiek ere gertutik jarraituko dituzuela? Bai, noski, Eusko Jaurlaritzako gaztaukera nahi izan da, karreta berezia ba, Araba Bizkaia eta Gipuzkoako kirolari emango dugu, nahiz eta badauden ere Nafarroko eta Iparraldeko kirolariak. Guk batez ere autonomia erkidegoko kirolari egingo dugu arreta. Zenbatek hartuko dute parte, zenbatek euskal kirolari egongo dira? Ba, denetara Euskal Herrikoak zazpi dira, lau emakumezko eta hiru gizonezko dira. Hor badaude adibidez txirrindularitzan bi batera parte hartuko dute Amador Granadosek eta Eduardo Santasek, haiek taldekako abiaduran lehiatzen dute, eta bueno, hain dela bi urte munduko kopan urrea lortu zuten, orduan berak Amador Granadosek adibidez elkarrizketaren batean esan du beraiek zerbait handia egitea dijoaztela ikusiko dugu. Eta bueno, gero ere beste domin posible bat, eta bueno, guk beti Kastariok oso erraz hitz egiten dugu dominetaz, baina Pearl Bush, Baionan bizi den, bera berez bretainarra da, baina espalditik bizi da, eta bueno, ba, Londresen domina lortu zuen, zilarrezkoa lortu zuen, gaina finalerdietan munduko errekorra lortu zuten, binaka ibiltzen da bera, eta hor aukera ere hor badago. Gero badaude beste bost daude, adibidez batzuk lehenengo aldiz ibiliko dira, kasu bat adibidez Raquel Mateo, biliko dara triatloian, Rion lehenengo aldiz egongo da triatloia Paralimpiar Jokoetan, eta bueno, berak dauka arazo bat hanka batean, ez du hanka mugitu, eta makuluen bitartez ibiltzen da, orain dela gutxi, orain dela hilabete, zazpigarren geratu da munduko proba batean, baina bueno, makuluak hautsi zitzaizkion, eta bera igiri izan bitartean, eta txirrindularitzako proba egiten izan bitartean, lortu zizkioten makulu batzuk, orduan, etzen bere makuluekin ibili. Orduan, esan edo, zazpigaren geratu zen, baina, bueno, hobetu dezakeagian postu hori, eta gero dauden beste kirolariak, Asier Garzia da bat, Espainiako selekzioarekin ibiliko da saskibaloian, bueno, ba, bizkaitarrentzako edo ezaguna izan daiteke, endela bi urte bera pregoela ira izan zelako Bilboko aste nagusian, eta bera kapitaina da. Eta beste geratzen zaizkigunak, izango litzateke Izaskun Osez, bera ibiltzen da atletismoan, 800 eta 1500 probetan, gero dakagu Carmen Rubio arku tiralaria, eta geratzen zaigu azkeneko bat, bera da Iban Salguero, oso gaztea da, 1998koa da, orduan lehen aldiz hariko da Paralimpiar Joko batzuetan, eta bueno, bea igerilaria da. Egia da Olimpiar Jokoetan baino kirolari gutxiago egongo dira, desente gutxiago, baina bueno, saiatuko gara jarraipena egiten
gure blogean. Bale, ba, mi esker ekarpen honegatik, Iñaki, hor gertutik jarraitzeko. Eta hor, 22 kirol izango dira. Bai. Badago ezberdin, kirol ezberdinik, hau da, olimpiar, oin ikusten ari garen olimpiar jokoetatik alderatuz. Bai, hori 22 dira, olimpiar jokoetan baino gutxiago dira, baino horrek ez du izan nahi, kirol guztiak igualak direnik. Adibidez, badaude, bueno, futbolen adibidez, ez, ba, goituta gaude, ba, olimpiar jokoetan, hamaikako futbol ikustera. Hemen bi futbol mota daude, bostekoa eta zazpikoa. Eta horrez aparte, badaude, ba, kirol bereziak. Paraen berrokoetan, adibidez kasu honetan, bi izango litzateke bokia eta goal ball. Bokia da, ulertzeko ikusi ez duenak, ulertzeko da petanka baten modukoa. Eta horre parte hartzen du, ba, garun paralisi handia daukan jendea, bo, maila desberdinak gaude, maila eta desberdinak, baina adibidez oso ikusgarria batzuk ez dutelako ez da mugitu ere egin dira. Mugitzeko zailtasun handia dazkate eta horren laguntzaile batek mugitzen ditu rampak eta horrela eta beraiek gero ahorekin botatzen dute ba, bola, bota behar duten bola. Azkenen da hori petanka moduko bat, iritsi behar dira bedagoen beste bola bat entzak eta hori, ba, zure urritasun mailan arabera ba, batzuk ba, dute aukera botatzeko bola, beste gindar gutxi daukate eta hori da gutxi gara bera bokia, nik guk adibidez eduki genuen aukera hemen Donostian probat ikusteko eta beno, hola esan nahian petanka bat jendari ez dio ba, zirrara gehiagi sortzen, baina bueno, egia da bertan ikusteko oso nahiko ikusgarria dela. Eta bigarren kirola, goal bola hori Euskal Herrian egin daiteke eta litzateke hiru pertsonako taldeak dira, hirurak itxuak dira edo itxutasun maila berdina dutzeko edo tapatu egiten dute aurpegia eta bakoitza daka ate bat. Eta azkenen jaurtik eta egiten dituzte eta beste hirura saiatzen dira, ba hori, ba baloia gelditzen, oso irudi tipiko bada ikustea hirurak etzanda saiatzen gara, ez zuten ez ikusten, entzuten dut baloia entzuten dute, baina ez dute ikusten. Orduan etzaten dira saiatzeko ahalik eta gehien tapatzen. Hori da, bueno, beste kirol desberdin bada eta txia ohiko kirolez aparte badaude beste kirol batzuk eta desberdinak eta interesgarriak ere bai. Hori da, eta kirolaz gain imaginatzen ez dakit bestelako gai batzuk ere jorratuko dituzuela da. Ja, bertan Rion egongo zarete, askotan estadiotik kanpo, bestelako bai. Gaiak eta jorratuko dituzue, zuen bai. Blogetan. Bai, bai, zalantza da, azkenen egunero gai bat aurkitu behar dugu, egunero zerbait buruz hizketan ibili behar gara. Eta bueno, jo, ba, kasu honetan guk bueno, berrian ikusi dugu Imanolek eta Enekoitzek nola bilatu dituzten gaiak, nola badagoen alde B alde bat, ba niri pertsonalki ere B alde horri ezagutza gustatuko litzaidake ikustea nola aldatu den Rio, ze eragin positibo eta negatibo izan dituen ere, ze gauzak ez dugu izkutatu behar ezta ere. Eta gero ere, Paralimpiar joko batzuta buruz hitz egiten ari garenean, hitz egiten ari gara gizartearen sektore handi bati buruz, ba, batzutan ez dakit baztertuta izango zen hitza, baina askotan ahaztuta dagoen sektore bat bada, eta ikusi nahi dugu ere bai horrek zer eragin daukan, zen normaltasun era iritsi gaitezken kirol batzutan, gu konturatu gabe askotan, gu geugera batzutan baztertzen ari garen jende hori, eta hemen dabiltza egunero lehiatzen eta egunero bizitzen. Eta bizitza hori ere transmititzea askotan igual edabideak eta hori ez, pixkat itzalian geratzen da, ez dagoa medioak eta hori dagozenak adibidez olimpiar jokoetan, ez dakiz ema telebista, gero guzti hori igual hori da, azkenen olimpiar jokoi buruz hitz egiten dugunean, askotan aipatzen dugu ez nola diren kirol batzuk lau urtez erabat ahaztuta egon direnekan, zer esan emakumezkoen kirola denean askotan ba edabide asko ahaztu edo pixkat bigarren maila baten uzten dituzten kirolariak izaten dira, ba zer esan paralimpiar kiroletan ibiltzen den jendari buruz, ez? Hoiek bai daudela iluntasun erabatekoan, hitz egin izan dugu ba Richard Oribe bati buruz edo Asier Agirre, ba Asier Garcia bati buruz, pixkat izen gehiago lortutelako, baina lortute izen hori ba esfortzu baten, esfortzu izugarri baten bitartez Richard Oribe bera munduko kirolari honena izan da bere mailan eta bera ez batu gara, eske zenbat eta zenbat dauden ez ditugunak inoiz, ia inoiz hitz egiten beraietaz,
eta bueno, gure lanare izango da kirolari horiei argia ematea, pixkat iluntasun mediatiko hartatik argitasun mediatiko batera pasatzea. Hori da, eta bueno, orain arte estu aipatu blogaren izena zein izango da, nola jarraitu ahal izango dugu? Bai, hori da, ba, gazta aukera eta bat bastimeko sare sozialen bitartez jarraitzez aparte, blogaren izena da gaztaukera.blog.euskadi.eus. Piskat luzea, baina bueno, errexea da. Bueno, ba mi esker, Iñaki. Zuei eme partazteko aukera matematika. Tarte honegatik, eta bueno, guk esan behar, ba, jarraituko dugula zure blog hori eta gainontzekoen blogak, eta ea zer nolako itxurartzen diogun, ez? Para limpiar joko hauei. Prima, eta mi esker, Iñaki. Zuri. Chris Mosier atleta estatu batuarra ez da olimpiar jokoetan izango, ez aurten behintzat. Hala ere, etorkizun batean jokoetan izango diren hainbat kirolariri bidea ireki die. Kirolari transexualen eskubidei eragingo dien lege aldatu izana, 36 urteko duatloilari honi esker izan da neurri handi batean. Izan ere, aurten aldatu du nazioarteko olimpiar batzordeak, 1896ko Atenaseko olimpiar jokoetatik ukitu gabe zegoen genero identitatearen inguruko legea. Lege horrek, kirolari transexualei lehiaketa horretan eta munduko txapelketetan sexu aldatzeko ebakuntzarik egin gabe aritzea galarazten zien. Euren sexu biologikoan lehiatzera behartuta zeuden ordura arte. Denbora luzez egon behar izan du zain Mosierrek, bere urteetako borrokak emandako fruituak ikusi dituen arte. 2010ean hasi zuen sexu aldaketa prozesua. 2015ean hautatu zuten Estatu Batuetako duatloi taldean, 2016ko munduko txapelketan aritzeko. Oraindik ezekin lehiatu ahal izango zuen, legea oraindik aldatu gabe baitzegoen. Azkenean, lege aldaketa garaiz iritsi zen, eta Asturiaseko Abiles hirian egin zen munduko txapelketan izan zen. 26. postuan iritsi zen helmugara, 35 eta 39 urtekoen arteko kategorian. Transsexualen eskubideen aldeko lana eta kirol ibilbidea uztartu ditu Mosierrek urte guzti hauetan. Horren adibide da, bera sortutako transatlet.com interneteko ataria. Horretaz gain, kirolari lesbiana, gay, bisexual eta transsexualen alde lan egiten duen Go Athletes elkarteko zuzendaria da. Zale, Atlantikoa interneti gabe izolaturik zeharkatzea kausa handia da. Atzetik oraindik ere sikario bat daukat, baina zer nahi duz izatea, bidaia ederra ari da izaten. Ez naiz bat ere profesionala eta gaurko tamez bat ere lorik egin gabe egiten ari naiz. Etxean esaten ziguten. Aurrena beharra eta gero farra, baina festa aurreratu delakoan nago. Nire lagunek duela 4 urte olimpiar jokoetan grabatu nituen bideotaz gogoratzen duten bakarra da, bideo bat total eginda grabatu nuela. Aurten ez dut akatzura errepikatuko, baina bideo grabatutakoan bi garagardoa berdinduko ditut, Dream Girl eta Bad Boy. Izena ez aldira apur bat sexistak, zergatik ez? Bad Girl eta Dream Boy. Bidai hasi baino lehen irakurri nuen, gay, lesbi, trans eta bi kolektiboetako kide bat gutxienez hiltzen dutela egunero Brasilen. Tradizio omen da, alaba lesbiana dela konturatu eta aitak berak bortxatzea. Panorama penagarri hau ikusita, galanta litzateke olimpiar jokoetako podioetan musu gay eta lesbiano lizunak ikustea. Galanta litzatekeen bezala, Euskal Derbi bat bukatu eta maitaleak diren Realeko eta Atletikeko pilokalari musuka ikustea. Behar bada, hau guztia garagardo gehiagiaten duen norbaiten fantasia bakarrik izango da. Aio berria zale! Alegina, zailtasunei aurre egitea, kemena, kirolari ororen ezaugarria dira, baina badira muturreraino eramaten dituztenak.
Joan Diniz, atleta frantziarrak, gaizki ez oso gaizki pasazuen atzoko 50 kilometrotako ibilkera frogan. Berea da munduko errekorra. Aurretik joan zen, 30. Kilometroan, arazoak hasi ziren erarte. Berakoa, okadak eta azkenik zorabioa. Baina Dinizik ez zuen amore eman. Altxatu zen eta kostata, baina azkenian lasterketa amaitu zuen. 8. Heldu zen helmugara. Joe, hori bai da lakemena. Ba, beste atleta hau ez zen gutxiago izan. Eteniz Diro atleta etiopiarran aurreko postuetan zihoan 3000 metro ezidun frogaren hasieran. Baina erorketa baten ondorioz zapatila irtetzen zaio. Eta denbora ez galtzearen zapatila eta galtzerdia kentzea erabakitzen du. Horrela amaitzen du froga. Ez zuen sailkatzea lortu. Ikusten duzun bezala atleta hauek ez dira zailtasunen aurrean kikiltzen. Aurrera jarraitzen dute beti. Oi, oi. Bueno, ba, honekin ja agur esan beharko diogu programari eta gogoratu ikusentzuleok, bihar ez dugula saiorik izango, baina astelenean hemen txegongo gara gure azken programan, eta esan behar da berezia izango dela oso, ba, Olimpiar Jokoak bukatu direnez, analisi txiki bat egingo dugulako. Eta gaurko programa amaitzeko, Eneko Iztegieriak topo egin zuen musikari argentinar batekin, Mariano Barbera, eta bere doinuekin esango dizuegu agur. Beraz, astelenean arte.